hasten garaia bigarren gaia eta zenbakikuntza da. Orduan bigarren gaian, hasiko gara logikan erabildugun bide berdinagaz. Hasiko gara parekatzen, gero sailkatu egingo dugu, sailkatzen hasiko gara, eta gero azkenik ordenatzen. Zenbakiak egin behar ditugu ere, parekatu, sailkatu eta ordenatu. Orduan, parekatzeko lehengo elementua erabiliko duguna izango da 10 honek fitxak, baina zuen nahi duzuen materiala asmatu aldozue, bai? Orduan, umeak egin barko du, guk polikua jartzen ditugu, baina beste dozer gauza izan leke, parekatzen dabil, bai? Bi objektu horiek parekatzen. Kantitatearen kontzeptua pixkatu ulertzeko. Gero honek ordenatu aldia ere, fitxa hauek, bai? Baina hori ordenazioan ikusiko dugu probat. Bai? Bale. Parekatu aldugu ere multzoak, bai? Elementu multzoak. Orduen, hemen, astu zait esatea, oso garrantzitsua dela ere galderak egitea, non dauz elementu gehiago, hemen edo hemen, elementu kopuru berdina baldin bada, hemen gitxiago badago hemen baino, eta zergaitik. Eta beti, umeak azaldu behar dizu horren zergatia, bere hitzekin, klaro, bai? Orduan, horrela jakingo duzu benetan ulertu da ben edo ez, bai? Orduan, taldeak ere berdina egin alda, galdetu aldotzagu, non dagoen gehiago, hemen edo hemen, zergaitik eraten motzuet da, parekatu da belako hau honekin adibidez, eta besteak ez dauke bikoterik, ez? Orduan hemen, gehiago dauzela adierazten dabe, bai? Lehengunean ikusi genduzen arrainekin ere berdina egin alda, honek sartu aldozu ez ustei batzun barruan, komenigarria izaten da, adibidez bi honek parekatzea, eta esatea, non dauz gehiago, hemen edo hemen, eta askok esango txue, hemen, handiagoa dalako. Esaten dutzuenian hemen dauzela gehiago kontatu egiten duelako, bai, edo bikotea topatzen diolako eta bikotea honena baina honek ez du bikoterik, orduan hemen gehiago dauz, bai? Orduan egongo bada prestumea, beste puntora heltzeko, bai? Beste puntua izango zain sailkatzea. Hemen, sailkatze honetan, egin duguna da, bloke logikoekin eta egin ditugun ariketa berdinak egin leizke. Berdinak, bai? Baina txartelak aldatzen ditugu, bai? Kasu honetan, ezaugarriak izango dira. Kolorea, izango da animaliak, bai? Batzuk diaz igelak, txakurrak, dordokak. Eta beste ezaugarria izango da kantitatea. Bai? Orduan, hemen bi gauza egiten dute, kantitatearen kontzeptua ulertu eta ere grafiarekin erlazionatzen dute. Bai? Txartelen bitartez, jartzen dut azuz, diagramekin eta egin gendun berdina logikan egin aldozue. Orduan, igelak izan bardira eta hiru egon bardira txarteletan. Igelak, hemen lau dauz, ez dau balio. Eta kolorea berdin zaigu, hemen adibidez, hau izango litzateke bat. Eta horrela jongo dira beste guztiak jartzen. Lehengo beti ezaugarri batekin hasten gara, txartelak ezaugarri batekoak izango dira, eta gero bat baino gehiago jarri aldoguz. Bloke logikoekin egiten dugun moduan, berdin. Bai? Bale. Urrengo puntua izango litzake ordenazioa. Bai? Orduen, lehengo bidetxo bat egiten dugu, guk hemen bide normal jarri dugu, eta jongo gara bidean jartzen gura erretxoak. Bai? Horrela. Ordenauta doaz, bai, ze beti bat gehiago dauz. Bai? Kantitantearen kontzeptua ere ulertuta dauke. Eta gero, bide hau erlazionatuko dugu bere grafiarekin. Bai? Ordenatu aldugu,
batetik 9 edo 9-tik 1, bai? Garrantzitsua da beti ordenatzea, lehen egiten genduen moduan logikan handitik txikira edo txikitik handira. Eta gero mendeko guz, Montessoriren zenbakiak eta prozedimentu izango zen berdina, bai? Egiten dugu txartela jarri eta gero harritxuak. Ikastaroan zehar, agertuko da enlazeren bat, bideon bat, honek kantitateakin lotutako ariketa batzuk egiten zuek ikusteko. Bai? Baina, honek Montessoriren zenbakiak dira, eta azalduko dut orain, urrengo bideoan hobeto, Montessori aritmetikan sartu baino lehen, gomendatzen dituen materialak. Bai? Urrengo bideoan ikusiko du. Gero arte.